Ikasturte berriarekin batera Eusko Ikaskuntzaren bisita izango dugu Amaraunean hilean behin. Saiatuko gara Euskal Herriko gizarte erronken inguruko gaiak lantzen, Amaika Ertz eta Erpeinetatik Arantxartza. Kaixo, egunon. Bai, eta hori egingo dugu batzuetan aktualitateari estuki lotuta, beste batzuetan berriz arnaz luzeagoko gaiak aztertuko ditugu, asteburuak ematen duen eta aukera hori baliatuz, saiatuko gara horretan. Eta hor bidelagun izango dugu Irati Azkue. Egunon, Irati. Kaixo, egunon guztioi. Hortxe kultur lehiotik salto egin duzu orain Amaraunera, eta Eusko Ikaskuntzako gaiak ekarriko dizkiguzu orain asteburuetan. Asteburu goizetan, batzutan lehentxeago esnatu beharko duzu, gure erruz. Bueno, tira, eguneroko rutinari bai. Jarraituko diogu beraz. Eta ez dugu nola nahi hasiko gainera, Bai. gure elkarlana, saridun batekin hitz eginez, hasiko dugu eta? Bai, bakizue, Eusko Ikaskuntzak urtero banatzen duela Manuel Lekuona saria, 1983tik hasita, Euskal komunitatearen zate ekarpen garrantzitsua izan daiteken lan egin duen pertsonei aitortza egiten die sari honek, eta aurtengoa, Jon Bagues, Herriondorentzat izango da. Kontatu duzu Euskal Irratian, ostegunean izendapena publiko egintzenetik, gaur berarekin hitzagitea nahiko genuke ba. Bai, uste dut ja telefonoan dagoela bera, baina esango dugu aurrez Eusko Ikaskuntzak Jon Baguesti sari hori emateko aipatu dituen arrazoien artean daudela Euskal musika ondarearen alde egindako lana, konpositoren lanak berreskuratuz hoien zabalkundea eginez eta musika ikasteko eta interpretatzeko erakundeak sortzen lagunduz, Peña Florida kapera adibidez berak sortua da, 85ean, Eresbil musika artxiboan eta musikasteren sorkutzan egindako bere lana ere azpimarratu du Eusko Ikaskuntzako epaimaiak, eta hor daukagu Jon Bagues saritua. Jon Bagues, kaixo, egunon. Egunon, Eta zorionak. mila esker. Zema zorion mezuia so dituzu? Baia kontatu erdi ditut, baina ez dakit, pila. Denak erantzuteko modurik izan alduzu. Korrika te presaka WhatsAppen bidez, orain, izugarria da. Aldize Ja. atera bezain handik ordu bete baino gutxiago, ja, banituen, ja, WhatsAppean mezuak, osak, bai. Jendea Gero- azkar dabil. Erantzuten lanak ez da, Jon, bestela ze gaizki gelditzen zaren, Hori da, bai. Bai, egia da. Manuel Lekuona saria, Jorge Oteizak, Eugene Goienetxek, Mikaela Portillok, Mentxu Galek, Xabier Ramurizak, eta Mari Jose Azurmendik jaso dute, eta hoien ondoren, zuk, ze esan nahi du zuretzako sari honek? Ba, zuk aipatu dituzun pertsona ospetsuen eta besten zerrenda luzeak ikusiz, ore handi bat denetzat, eta horrela, bildur pixka bat ere esan, baina ni hoien ainakoa, nazio zer egin aldut horrelako saririk jasotzeko, edo jasotzen merezitzeko. Eta, azkenean, pentsatu izan dut, euskal kulturaren baitan, bitartekaritza lana arengatik eman didatela saria edo horrela pentsatu izan dut. Jon, Eta eskertzen du noski. musikologoa zarazu, 20 urte Renteriako Eresbil artxiboko zuzendaria, iaz jubilatu zinen arte, Euskal Herriko musika ondarea baesten, ia bizi guztian. Nondik datorkitzu musikarekiko pasioa eta zaletasuna? Musikarekiko pasioa herritik, esango nuke. Erdian, nire aitaren osaba bat Renteriko organista izan zen, nik ez nuen ezagutu. Baina, baliteke hortik gene batzuk jaso izatea. Eta gero txikitatik Renterian eskolan kantatzen hasi, gero txistua ikasten hasi nintzen ereintza elkartearen bitartez, eta gero pizkanaka konservatoria jun, eta bar. Hasiera batean baina filosofia eta letrak ikasi zenitun, baina segituan argi ikusi zenuen artxibolanetan aritu nahi zenuela eta horretarako Madrilera joan zinen ikastera. Zergatik aukeratu zenuen artxibolana? Oso gustokoa nuen. Sorte izan nuen Bartzelonan ikasten ari nintzela, oso ikasle gutxi ginen. Nik egin nuen arte historiaren barruan, bi irakasle ospetsu zeuden, musika, historia klaseak ematen zituztenak. Eta klasean
klaseak oso txikiak ziren, 6-7 ikasleko klaseak. Eta orduan horrek denbora ematen zigun, denbora eta gai ginen, bikotxetan hartu, eta adibidez Tarragonako katedralera hango artxiboaren partiturak ikustera eta ordenatzen gaztera. Eta hor, nik uste hor piztu zitzaidala horrelako artxiboen ganako Grina maitasuna edo garrantzia ikusten nuen, paper horiek oso importanteak zirela, azkenean hor memoriaren adierazle garbiak zirela paper horiek, eta horiek zaintza importantea zela, ez? Musika artxiboak, Arantzazuko santutegia, zer da zuretzat proiektu hori eta ze leku du egun Eresbilen? Hori, Arantzazuko artxiboa izan zen ere tesina, edo karrera bukatzeko lehen egiten zen azken lana, ezta? Eta hor, ordu pila sartu nituen Arantzazuko partiturekin, eta hor sailkatu eta ordenatu nituen, Arantzazun 18. mendean batez ere izan dako hainbat musikarien lanak, eta hortikan, artxiboarekin gero jarraitu nuen Eresbilekin, baina baita ere sortu zitzaidan hor zeuden partiturak nolabait isilak zeudela eta hitz egin behar zutenez, Kapilla Peña Florida sortzeko ideia hori gerosiago etorri zen, ez? Pepe Rada Alemanitik etorri zen Gasteizera, eta orduan nitzen antzineko musikan aditua, baina bera bai. Eta berari esan nioa, aizu Pepe, zeradik ez dugu talde txiki bat egiten, partitura zarrauek kaleratzeko. Eta horrela izan zen, horrela sortu zen Kapilla Peña Florida, zuzene, 1985, justo Arantzazun Eskarlatiren meza ezaguna, etzen mundu guztian ezaguna etzen meza bat zegoenez, hori egin genuen urte horretan. Orain entzuterari garen abestia Jose Larrañagaren Inomnibus. Kapilla Peña Floridak interpretatutakoa. Gustora entzungo genuke honen historia zein den, zuk azalduta? Begira, hor garrantzia daukate bai konpositoreak, Arantzazu santegiko Maisu Kapilla, Maisu Kapilla egiten zitzaion musikari taldeen zuzendariari, ezta? Eta berak zuzentzen zituen entzun dugunez, bai kantariak, bai instrumentariak, danoi bera zen danon zuzendaria. Fray José de Larrañaga 18. mendeko konpositorea dugu, eta obra hau Inomnibus justo Arantzazun oso berezia den arratsaldetan egiten zen pieza berezi bat zen, Arantzazuko amari eskainitakoa. Beraz, diska hau nik uste oso arro sentitzen gerala diska hau egiteaz, zeren eta Fray José de Larrañagaren zenbait obra kaleratu izan genuen, eta ez hori bakarrik beste kide batzuen obrak ere, noski. Zuri entzun daion, jabetu gaitezke alde batetik, artxiboetako partiturek zelako bizitza hartzen duten gordeleku hoietatik zuk esan duzun bezala, ez da, hizketan jartzen dituzunean, azkenean partiturak oso importanteak dira, baina gordeta balin badaude eta besterik gabe, ez da? Claro. Hor daude lozorroan bezala, ez da? Eta beste alde batetik, galdetu nahi genizun, gaur egun nola musikaren alorrean eta beste batzuetan ere bai, eta interneta daukagunetik, eta etzaizu iruditzen artxibo lan hoiek eta pixka bat zabartuak dauzkagula, utziak dauzkagula, etzaiola behar bada eman beharreko garrantzia? Bai, nola esango nuke, batzutan nire iruditzen zait, internet dagoenez eta jendeak pentsatzen duela, interneten dana dagoela. Eta orduan artxibo fizikoak ez dutela garrantzi handirik, eta horrekin kontuz ibili behar gera. Nik esango nuke artxibo fizikoak mantentzen eta gordetzen jarraitu behar degula, esango nuke oraindikan dokumentu asko jasotzear daudela, ez dagoela dana jasoa, eta noski ez dago dana digitalizatuta,
Eta beste ideia bat ere, artxiboetan ez da gordetzen bakarrik orain dela egun edo berregun edo urteko lanak, baizik eta justo orain bertan egiten ari den musika, orain konposatzaileek egiten duten musika, edo rock taldeek egiten dituzten diskak, batzutan oso tirada eskasekoak izaten dira. Hoiek gordetzea oso niretzat garrantzia handia doka, hoiek bai dira hemendik 100 urtetako ondarea, euskal ondarearen adierazleak, ez? Horregatik nik uste artxibo fisikoak beti jarrituko dutela garrantzia handia edukitzen. Eta horren aldamenean noski teknologia berriekin sortutako musikak ere noski. Beraz, Jon, horrelako garrantzia izanik artxibo lanak, zer da zuretzat Eresbil? Eresbil, esango nuke euskal musika ondarearen gordelekua dela, ez? Alde batetik hasieran bilatu egiten ziren piezak kanpora joaten ginean, orain momentuz pixkaneka jendea ere gure ganatzen joaten da, eta piezak ekartzen, kompositore askok, bere zartaroan askotan ekartzen dituzte bere obrak. Justo atzo musikasteko itxiera izan zela, Donostiar konposagile baten obra jozen, bera hortzegoen, eta bere semeak ekarri zuen, handikoa da, eta esan zegoen, obra gehiago, aitaren obra gehiago ekarri zitula Eresbilera. Beraz, Eresbil hor, nola esango nuke euskal musikaren memoria bihurtzen ari dela, ez da? Euskadiko Gazte Orkestrak jo zuen atzo, musikaste izteko. Zein izan zen, repertorioa? Repertorioa, nik uste musikaste eta Eresbilek egiten duen lanaren adierazlea izan zala. 4 konpositore izan ziren, interpretatu zirenak, Arriaga alde batetik zaharrena, 19. mendekoa, Beltran Pagola, esango nuke euskal konposagile sinfonikoa handienetakoa dugu, eta bere musika gutxitan entzun izaten dugu, eta bere euskal suite bat entzun genuen, orkestra soka arizko taldearentzat egina, eta gero beste bi konposagagileak bizirik zauden. Alde batetik Beatriz Arzamendi, bera arrasatarra da, eta han egiten du lana, eta gero beste alde batetik Tomas Marko, Donostiako konservatorioaren irakasle izan dakoaren obra bat entzun genuen, horrekin ez izan. Horrelakoak beharrezkoak dira, Jon, aintzinako musikaren divulgazioa egiteko, horren berri emateko? Bai, beti. Nik uste dut bestela normalean entzuten ditugun musikak beste mota bateko musikak izaten dira, kanpotik adierezetako diskografikak edo agindutako musikak izaten dira, eta guk bakarrik egingo dugu neurri handi batean, eta horregatik nik garrantzia handia ematen diot horrelako hain ezagunak ez diren obrak kaleratze lan honeri. Izen bat behintzat esan diguzu Beltran Pagola, gutxitxo ezagutzen dugun konpositorea dela. Hamaika laurden gutxi, galdera asko eta denbora gutxi. Motz-motzean erantzuteko moduko galdera batzuk egingo dizkigu Irati. Ezinbestean ezagutu beharko genuken euskal konpositorea, Jon. Antxieta. Azestu asuna jarri behar dizugun orain. Antxieta 16. mendeko konpositore oso importantea izan zen. Bai. Eresbilen zeundela eskuetan jasotako partitura baliotsuena zuretzako? Partitura bat baino gehiago nik esango nuke konposagile desberdinen bere obra guztia. Jesus Guri direngo bere eskuizkribu guztiak etorri zirenean adibidez. Obra osoa jasotzeak egin zizun, ez? Bai, Ilusioa. Madrilera furgoneta batekin junginan, beste batetan nidilok, eta Jesus Guri diren etxean jaso denituen bere partituraz josita zeuden kaja guztiak. Beteta, bai. Bai, egia da, bai. Eskoletara eramango zenuken konpositore ezinbesteko bat? Arriaga oso gustokoa da, arina, bizia,
eta aurrentzat positiboa, zentzu askotan. Zuzenean entzuteko musika bat? Orain entzuten ari garen adibidez Haydn. Haydn 18. mendeko musika kanona jarri zuena Europa guztirako, eta Europa guztiko konposadoreek bere jarraitzaile izan ziren. Hortikan aurrera danak etorri ziren. Bueno, esan dugu, Eresbileko zuzendari izateari asutzi zeniola, jakina erretiro hartu zenuenean. Lehen bazenuen ohitura afixak eta pilatzeko furgonetarekin batera eta beste erabilita, altxor bila, eta naiz eta erretiro hartuta egon segitzen alduzu horretan. Bai. Edo zuen lekuta goten bat naiz, papertxo bat ikusten badut, hau bezpada, ez dakit dugiko duten Eresbilen jasotzen dut. Mania hori hor dago. Eta gero eraman egiten duzu, ez? Bai, noski. Eta zure bizitza partikularrean ere gauza gordetzen horrelako xea altzara. Gordetzea ezurretaraino sartuta aldaukazu, Jon. Anarkiko xamarra gehiago naiz, baino baita. Gauz xumeak usatzen zaizki. Nik uste dut gauz xumeak askotan oso adierazleak izaten direla. Kultura arloan. Behin Eresbil bizitatu genuen Jon Bagoesen laguntzarekin, etxeara ikusteko izango du honeke. Bai, ganbara ari nintzen pentsatzen. Bueno, egia da etxe bateko azken soleoan bizit naizela, beraz, ganbara antza hartzen du, bai. Igo baioa izango gote duzu, Jon. Bai. Traste denak eramateko, ez da? Oain dela urte gutxi jarri genuen. Isoko gauzak igo ditzaket. Aizu, txoritxik begatek esan digu, behintzat pasan urtean ezin izan, baina aurten Durangoko azokak bere martxa izango du, ateak zabalduko ditu, eta erosketa orga huts batekin abiatzen omentzea, eta gero irten, pentsatzen dut bete xamarrik, horrela izate alda, eta aurten zer asmo? Aurten jakarroirik ez da egongo. Erosketa karriro, baina niko gatzen naiz, Donostiko banatzaile handi baten langileak lehenengo urte horrela karritoarekin junintzanean Durangora esan txel, bai, ama, zelo, hotxa, Jon, karritoarekin, zanik zenuen, a ber, azokara nola joatentzea, karritoarekin, ez da, pues punto, mani ere karritoa, eta egia da urtero karritoa bete egiten noela. Orain ja ezan ere ardura, baina egia da adibidez, gazte taldeen zenbat dizka Durangon bakarrik aurkitzen zen ditu. Edo beste kasu batzutan Durangon danok batero zer dugu, eta guretzat eta asko zerroxeago zen han dana jasotzea, eta punto. Bestela banan denbora asko gehiago beharko nuke. Ariketa polita litzake hori, Arantxa Durangon egiteko. Jon bezalako beste pare bat laguni, bakoitzari gurditxo bat eman, eta ea zer erosketa egite dituzten. Goizean saioa 10 hasten dugunetik, ordu batera. Idea polita eman diguzu, Jon. Normalean eguardian jaten ditzen, baina egia da baita ere, orain serioago, karrituarena zehozerren adierazle ere zela, eta esaten dien, eta hori ezitzen gehiagi gustatzen kultur banatzaileei. Eta esaten duen, euskal kulturaren banatzaile eza edo desestrukturazioa den adierazle zela karrituaren matea. Zatik, euskal kulturaren hainbat produktu han bakarrik, Durangon bakarrik, eta horrek nolabait banaketa txar baten edo kaskar baten adierazle zen, nire ustez. Osea, hori ere batzun horrelako ez dakit nola esango nuke, protesta simbolo. Bi aldarri zeuzkala, ez da? Aldarrikapen kutsu bate bat zeukan, ez? Bai, bi aldeak esango nuke. Bueno, orain saskiak pantailetan agerte zaizkigu. Bai, hori da. Erosteko beste. Hori adibidez aurrerapen handi bat izan da, eta nik esango nuke, Covidak eta gaixotasunak eta horrelako momentuak izaten dira baita ere salto kualitatiboak emateko, ez? Eta euskal kulturako nik esango nuke importantea bihurtu daitekela, bai, salto kualitatibo hori, Durangorako ere. Jon Bagoes, Eusko Ikaskuntzaren Manuel Lekuona saria, 2 modutara jasotako botoekin aukeratutakoa, Euskal Komunitate Globalaren bozka virtuala, batetik, eta bestetik, epaimai instituzional baten erabakiagatik. Remigio Mendibururen brontzezko eskultura jasoko duzu, oraindik ez dago eguna jarrita, ez da, Irati? Ez nidakidan ez. Jon, zuk baldezu berririk?
Gutxe gora bera esan komentatu zidaten martxo aldera edo horrela izango da. Banak eta zatik horrendikan liburuzko bat prestatu behar da, eta baina bai, martxo aldera. Estimatze izugu gaur guri eskaini diguzun tarte hau, eta jarri gaituzu gauza askotan zer pentsa. Eskerrik asko beste behin ere. Mila esker zuei, benetan.